A ver. Bye. Bueno, Osea, loitzun eta Ramon Irrea. Bai. Baina guain ja, ez omen do, ez da, deitzen ja irratia. Guain, podosta, podologo, podologo. Podologo ez, Pocahontas. Podcast! Podcast! Sande! Oso no! Oso no! Oso no! Ongi etorri beraz berria FM-era. FM hori izan liteke efemerideak pilatzeko joeragatik, frekuentzia modulatuaren FA eta MA, baina horran guztiaren gainetik, saio feminista bat egiteko aleginetan izango gara hemendik aurrera, bi astean behin, asteazkenetako zitan. Horixe ba, berria FM, berriaren podcast feminista. Gelitzeko etorri gara, eta ez gatoz apur eske.